Egunon, Ez zaitut entzun. bankura noala esatera etorri naun. Odairen ebakuntzarako diru emango dinat. Gixafuak, ez din gurasun kulparik. Ama, botikaren ardura eman zenidanean, erabakiak hartzeko zela usten nuen. Ederto damutu naun. Ez da justua, ama. Krisiak kalte egin digu. Kompetentziakoek, sendamin baino produkto beagoak kaleratuko dituzte laizteak. Garesi egia zen. Eta ontzi merkeago bat aukeratu unan, inolako azterketarik egin gabe. Ezin da okerrago jokatu. Ire aitak, sekula ez liken alakorik egingo. Odairentzat, diru emango dinat. Baina ez besterik eskatu, sekula. Orain artekoa, ondo irabazitakoa da eguneroko lanarekin. Lan ta lan. Ez dut besterik egin ere bizitza osoan. Nire koplarik ez ama. Biok ondo dakigu. Inoiz ez zarela eskuzabala izan. Botika gutxi da. Dakidala, botika ez da nirea. Ez. Baina ari esker biziaiz I eta ire familia. Gure lanari esker bizi gara. Jagoba eta nire lanari esker. Oraindik zorretan gabiltzala uste duzu? Zure eskuzabaltasuna hain da zabala. Zui lana ematia baina askoz gehiago egin dinat. Eta badakin. Eta ez dinat sekula ezer eskatu trukean. Sekula ez. Ahaztu egin dun, Irene baren eskarekin gertatutakoa. Ama! Igatik egin ninan ura. Igatik. Esan nionan guzurra Paskali. Semia galdu ninan iregatik. Eta nire bizitzatik desagertu zunan betiko. Eta okerragoa dena, gorrotatu egiten nahi narraskero. Ze uste duzu? Nik ez dudala sentitzen ala. Baina ni gorrotatzen nahin. Eta izan nintzen Marta hiltzen utzi zuena. Ik egin unan arantxa. Izan nintzen. Semea galdu ninen orduan. Eta gaur alaba galdu dinat.